ni Ainhoa naiz, zestautik nator, Bizkaiko herri batetatik, eta kimikak ikasten ditut, 18 urte dauzkat. Eta utzorandegia hau hautatu nuen, ba, umeekin jolasta gustatzen zitzaidalako, eta gauza ezberdin bat egitea, ba, moko nuelako. Nagorenaz, 18 urte ditut, zestautik naiz. My name is Vasya, I'm 19 years old, I'm from Greece, and I study law in Greece. Jokuak eta lakoak eta baita egin ditugu, ba, ez dakit, hitzak eta lako berriak ikasteko, eta jo, ba, joan gara ondartzara, joan gara, baina zen gehiago, ba, beraiek egotea kultura askorekin eta guztiekin ingeles egitzen. Try to improve the English skills of the children. We played games with them. We tried to learn them some English words, and then we made some tests. Me and my partner, we invented a game also, like a treasure hunt, to see how good they learned of this date. We went to the swimming pool. Nire asko gustatzen zait, kultura ezberdinak ezagutzea, eta bos, beraiekin hitz egitea horri buruz, eta baita beraiek gure kulturari buruz entzutea. Eta gainera asko gustatu zaie eta asko respetatzen dute, ba, Euskal Herrikoak garela pentsatzea eta lakoak oso oso ondo respetatu. I thought it would be a great experience to live with other people and to know other cultures, languages, to improve my English and to know, to learn about a different place. Yes. Ba, pena asko maten digu, ni ez dut nahi joan, bueno, uste dut inorez nahi duela joan, oso oso polita izan da, lehenengo guneak ba, ezberdinak ze ez genekien nola konpondu, kultura asko gaude, bueno, egia da guztiok europearrak garela, baina ez genekien nola konponduko genuke, gainera busugela ez da oso handia, maletekin lekua oso bez, baina oso oso ondo konpondu gana, guztiak super majak ez ditugu arazoak izan. Gaur, international dinner egingo dugu, dela ba, international afari bat, eta bakoitza ba, bere herrialdeko plato tipikoak edo egin den dabiz, edo saiatzen gabiltza. Tonight everyone is cooking a traditional dish from their own country. And I, for example, am making a dish called Ginza, which is filled peppers and tomatoes with rice. And we all try to, I don't know, maybe say the appropriate goodbye. And I think we'll dance, we will eat a lot, we'll drink, and we'll spend all the night together to say goodbye. Hortazik hitz egiten eta la, eta inork ez du joan nahi, ez da, bueno, baina behintzat Facebooketik eta ba, hitz egingo dugu edo ez dakit, baina oso oso zaila izango da. Oso oso gogorra izango da, gaur batzuk iruretan, gau, bueno, eguneko iruretan joan bar diraz, ze abioia ba, seiretan aterako da, eta bereiak izango dira lehenengo agurrak, eta oso oso gogorra. It's really difficult to say goodbye, because after 15 days, you don't expect to get so close with other people, but you learn them so good because you spend all 24 hours with them, and you really love them, so it's really hard to say goodbye.